mintzanetek 10 urte bete berri dauz, orain arte funtzionatu izan dago era batera, erabiltzaile kopuru jakin batekin, pandemia etorri da, buelta mundotzo egorari, bikoiztu, hirukoiztu egin dira erabiltzaileak, eta orduan gupe bai, kudeatzaileok, edo mintzaneteko arduradunok behar izan bat auki dugu, nolabait, orain arte iritzi eskaren horretara iristeko, eta horretan gabiz formula berriak asmatzen, probatzen, eta hemendik aurrera, orain martxan jarri dugu mintzorduak, maiatzean izango da mintzaguna Berton Donostian, kontuan eukin da guk 10 urte bete ditugula, eta bagerak berak 30, eta gero etorriko da mintzanet eguna 11garrena, eta joango gara hemendik aurrera aldogun moduan, beti indartu eta gogotzu proiektuan sinisten eta lanean.